Badira aste batzuk sortu legeztatu zenetik. Eta sortu jadanik hasia da bere etorkizuneko ibilbidea burutzen. Legeztapenarekin teilatua jarri zaio sorturi. Orain, etxe osoa eraiki behar da. Sorturi oinarri sendoak eraiki behar dizkiogu. Eta horretarako, milaka lagunen parte hartzea lortu nahi dugu. Zertarako eraiki nahi dugu sortu? Euskal Herrian, iraultza demokratikoa burutzeko. Gaur egungo egoera ustelari aurre egin eta eratzeragoa sortu. Bide berri bat zabaltzeko. Sorturen eraikinak edo etxeak hiru gela nagusi izango ditu. Nazio eraikuntza, eraldaketa soziala eta gatazkaren konponbidea. Horiek izango dira sorturen ildoak eta lehentasunak. Sortzaileak, bitarteko nagusiak sorturen etxearen eraikuntza. Sortzaileak izango gara sorturen eratze prozesuan parte hartuko dugun lagunok. Eta behin etxea eraikitzen dugunean, sorturen dinamika politikoan murgilduko garen kideok. Sortzaileak gara eta dira eraiki nahi dugun indar berriaren oinarria eta funtsa. Burutzen ari garen prozesuaren erdigunea eta subjektu nagusia. Urte hauetan guztietan, ezkerra bertzalean edo inguruan egituratu diren kideak edo subjektu sozialetan ari direnek, alegia sindikalgintzan, euskalgintzan, internazionalismoan, feminismoan, gazteirian, ekologian, hainbat alorretan lanean ari diren pertsonek lekua dute sorturen etxearen eraikuntzan. Are gehiago, lagun horien guztien parte hartzeak bere biziko garrantzia izango du sortu izango den eragile eraldatzailearen eraikuntzan. Zein dira sortzaileak biltzeko aleginean emango ditugun urratsak? Legeztapena eman ondoren, herri eta auzo guztietara sortzaileak biltzeko fitxak banatu ditugu. Gure asmoa da, alik eta militante eta jende gehien sortzaile bihurtzea eta sorturen eratze prozesuko parte hartzaile izatea. Lan hau, ondo burutu nahi dugunez, egun bat bera ere galdu gabe, herriz herri eta auzoz auzo benetako lanketari ekin diogu, gure oinarriaren inplikazioaz. Bestalde, sarean ere aukera zabaldu dugu, hala nahi duenak, sorturen webgunearen bidez sortzailea egin dadin. Beraz, hiri, herri eta auzoena da hitza. Sortuk, gure herria iraultza demokratikoaren norabidean mugiaraz dezan nahi dugu. Hori, milaka eta milaka sortzaileren parte hartzeaz lortuko dugu soilik. Bigarren urrats bat ere egitera doa goaz gaur, eta Euskal Herriak behar duen elkarrizketa politikoari bultzada bat emateko asmotan, sortzaile garenok ere gure konpromisu osoa adierazi nahi dugu ez. Legeztapenaren ondotik, hainbat mehatxu burutu dira bereziki gatazkaren konponbidearen aurkako jarrera aktiboan dauden indarren eta gobernu espainiarren aldetik. Behin betiko gainditu behar den legez kanporatzearen mamua, astindu dute instantzia politiko ezberdinak. Mehatxu hori guztiak onartezinak izateaz gain, agerian uzten dute herri honek urratsa bat ematen duen bakoitzean, horrela ulertzen baitugu legeztapena, urrats hori zapuztu eta atzera egiteko indarrek beren ahotsa eta ekimena goratzen dutela, asteotan ikusten ari garen moduan. Hemen gaudenok, ziur gaude, orain artean bezala aurrerantzean ere, konponbidearen aurreko jarrera hauek porrot egingo dutela, baina ezin dugu geldirik egon. Herri honetako gehiengoaren hitza eta borondateari jarraikiz, aurrera egitea dagokigu, bakegintzaren zereginean. Hori dela eta sortuk lehendabiziko momentutik Euskal Herrian abiatu behar den aldean hitzetako elkarrizketa politikoaren aldeko jarrera irmoa erakutsi nahi du, eta berau albidetzeko bere konpromisu ozena. Bakegintzaz hitz egitea, elkarrizketa eta soluzioen alde egitea da.
Sortuk horrela agertu nahi du bere burua, lehen unetik. Elkarrizketa eta soluzioen aldeko etxea izango da gurea. Gu elkarrizketarako prest gaude eta horretarako deialdia egin nahi dugu gaurkoan. Gehiago itxaron gabe sortu Euskal Herriko eragile politiko eta sozial nagusienekin biltzeko borondatea duela iragarriz. Zertarako elkarrizketa? Guztion artean konponbidera eramango gaituen elkarrizketa eraikitzen hasteko. Ez dezagun gerorako utzi gaurtik eraikitzen az dezakegun elkarrizketa. Ez dago minutu bat bera ere alperrik galtzerik. Hori da gure borondatea eta horrela agertu nahi dugu zuen guztion aurrean.